Komunikabide guztiek ez direla maila beretik hasten. Aipatu da hemen ere, euskal komunikabideen maila, ezta? Hau da, badaudela genero ikuspegiarekin eta berdintasunaren gaiarekin urteetako lana egin dutenak, konpromiso sendoa hartu dutenak eta ondorioz ohituagoak daudenak gaia landuagoa dutelako. Honelako ereduak edukitzea, Albertok esan dauen modun oso garrantzitsua da gainontzeko komunikabidentzako. Eta goraipatu nahiko nuke gaur, gauden lekuan gaudela kontuan izanik, eta nirekin batera dauden komunikabideak zeintzuk diren kontuan izanik, euskeraz lan egiten duten komunikabideetan aurkitu dugun hobetzeko gogoa, sensibilizazioa eta lanketa. Askotan pentsatzen dut euskal edabideek, euskara erabiltzen duten edabideek, barneratuago dutela, euskararekin bizi izan dutelako zer den ezarritako gutxiagotasun egoera bati aurre egitea. Zer suposatzen dagoen horrek, zein garrantzitsua den zeharkakotasuna, baita ere borondatea eta aldi berean denen ekarpenik gabe ezinezkoa dela edo oso zaila dela aurrera egitea. Euskara normaltzeak, euskara zabaltzeak, denon konpromisoa behar duen bezala, hala gertatzen da ere berdintasunarekin. Eta euskararekin bezala, bizitzako arlo guztiak daude hemen inplikaturik. Uste dut, euskararen aldeko lana irakasgai handia dela berdintasuna bezala, beste gai zeharkako baten aurrean aurkitzen garenean. Justizia soziala ari gara bi kasuetan, baina hau beste hitzaldi bateko gaia dela uste dut, eta gainera badaude gai honen inguruan azkenengo denboraldian asko hausnartu dutenak, beraz, enaz horretan sartuko.